Gaizkiriak, segun zate. Ate alditxegu nakiko. Arropa erosua jantzi aldeu. Arazoak azu alditxeu? Arazo? Ze arazo? Ik ez da beharrike, pagadi. Ba, ni bakat beste arazo bat, Abai? Ba, aztu, Oantxe, suma joa behar deuta. Suma joa? Nun. Otxe, ara. Eskubita, jota, iba Gabon, jaun Andreo, gaur urtarrilak 20 San Mames eguna da. Arpegi txarralakak, Izango ez diet, pa. Oantxe etortzeko batzuk, lau autobuska, gabatxo. Ikusi alden, karredikulo. Honetzako janbiarien txupetia dula ematen din. Esan. Eskopeta! Non eskutatu ezue! Ez altzegotite promesa inten urte berrien eskopeta utziko zenula gindu zen igun! Gaur besteko, Barbantxo. Barbantxo nun zaude, Hemen nago, Dani! Ai, patxi, zeatik gertatu zaizu hau. Earki gasik enpresak revista berri bat ateadik, oso politedek, atxiki izenadik, eta aurreneko goientzako... Arpegi txarralakak, Izango ez diet, pa. Oantxe etortzeko batzuk, lau autobuska, gabatxo. Jesus, lau autobuska kabatxo, eta zeratik etortzetuk olako antxillak ineatea. Hande bekautua izango jeta. Hane baizkile, be koñaka eta beharduak, eta zertako. Saltzeko, mutel, saltzeko. Bestela ezin dien, eta horretik etortzetik unea, eatzea. Joño, Napoleon horretik ibiltzeuen, hortik antzear, txurrutian. Seguru. A ver, tranquilite, Lasire con cuidade, balantze, Joño, mundua bazekak gizon honek, Bien, aquí, gaunen giro. Bueno, ez deukiro ionian bao. Zezaten eiez? Antzematen de pelma etzaiala etorri. Ze pelma? Mister Gillar. Ze Mister Gillar, Urtero tortzan tipua? Urtero? Akain, gimnasioa apuntatzen laiz. Ba ez. Laizter diomen ordun. Zein, Mister Gillar hemen? Ixo, bator da, bator. Baina, zoatu inalgea, Alkan jauna. Lortuko aldute gure atxuek beherapenetan ez erostea? Jarki gabiltzana izan, da shopping! Guazeman horre barrua, zapata biharrien natxio. Ikusi alden, karredikulo. Honetzako janbiarien txupetia dula ematen din. Hemen barro, konekua ezin atera ikantzaben! Atxaldeon, ze? Atxaldeon. Gustoko zozek ikusi zuen? Bai, zapata azuna egan etxon. Josundo, eta ze ateako izue, ze koloretakuak, edo tako jakin, tako gabiak? Danetatik atea, Plataforma dunak, tako jaldudunak, botak, zapatilletanak. Josundo, eta ze talia nahi zue ba? 47. Zenbat jortan ez da gauza obligatuko, baino dauna ateako izut. Izan egon guain rebajatan dana gastautak ikone. Porriai, bai, esan Amantxe! Txaldeon. Atxaldeon, bai. Bueno, ba, zure neurrian, hauxe dakau, Hoxe besteik ez? Jesus, que pobre. Horretxatxo? Sokoletxak. Jesus, favorez. Sus. Ezin dinat? Zaldakan polbostalko ipotxa? Ez? Eskatu joan dependiente ikantza borran, eska? Egite. Dependienta? Hemen nau. Gantza horregin. Bioma. Zoaz, neska. Ezin dinat? Ba... Multza!
Beste jaio hiri zapata sartuko nion printzipea zoli. Beste kajakoa probazan, beste kajakoa. Honeken, ia ba. Tia zintina tokine? Aber, utzi janei. Ai, ama. Probazan hola. Hola? Zuekoa bezala txotzona. 10 euro aldik amezi. 10 euro? Bai. Fenomenal! Jazta. Guazi bar hola. Bueno, eskerrik asko, Mila esker. Adio? Ezen, ni pato niate. Bai errarua. Atxa, zu esaltzen den bat dutxan. Idurre hongo da. Libratu aldezu? Ze? Komuna! Jokin da dutxan. Zer? Jokin? Dutxan? Zetzen dau jokin dutxan? Ama, nota bat utzin dizu frigorifikuan. Bihar azterketa dago, eta estudiatzea etorri da, hemen gehatuko da lotan. Lotan? Horre gauzok estiz, nota baten lagaten. Idurre! Amak arrazoia dauka. Bo, txabal, nere kuartora nin nahi dedana inbitatzen dut. Abai, zu beti enbizu, ez da zeun nahi zune? Itzein zazue, bajuxio. Aurki hemen data bea. Apa, famili, txarropaten dia dutxak, Gabon jaun Andreo, gaur urtarrilak 20 San Mames eguna da. Danbor hotxa izan da nagusi egun guztian zehar Bilboko kaletan barrena. Gutxi falta da aurtengo danborra da amaitzeko eta egunari agurra nola ematen dioten ikusteko Deustoko jauregi berri elkartean aurkitzen gara. Gabon, zer modu zapaldu duzue? Hombre, tiki, bueno, apado gauzondik, ez, Oye, entrate moduan angula batzuk. Gio, tripie bizka beratzeko angula sopie. Eta angula revueltu egando, ale batza, angula salzaga, zuretia, patatak, eta angula gaz. Eta postrien angula zorro die. Askol, Bueno, ikusten dugunez, elkarte honetan emakumeak sar daitezke. Bai, giputxak ezin dion zarto. Afaldu egin duzue, eta orain, zer egin behar duzue? Orain, tamborrak hartu eta Gran Bilbautik osteratxo bat. Tamborra dagaz, dale, gente, dale! Aurreti Samamese maira, jubiago, txampain botella pare batean, eskintzi egiteko, ofrenda! Samamesen maitik! Ai, Samames da bizi da munduko santu bakarra. Bondozka eta pline, txurdinatua eta zenota! Pero, anda maira, liuregi! Degamo el txantxangorri! Ega, guazen harria! Amaikan bebadi eta! Ega, guazen! Baina, harri alda ez alaba amabietan izaten. Jora, amaiketan egiten du, nahi du, Nahi daunien egiten da, harria da. Una pasta was a man. Jep, ni alkai naiz, ta zu? Mister Gila! Dio gorra zeok. Ta, zer, jesu, behin noninaino etorrita. Zuei laguntza etorri nahi. Ba, lasai, gu nahiko alperra bagea. Taldean, ez teo beste inor behar kobratzeko. Ze? Radio afeia iden, o? Zian alperri aldorretik lagunduko izuet. Aproba bakarra ingo deu, Ilara, bizka hor! Ostras, harrapatu na txik. Oain, 10 puntakin, oin punta ikutu beharko ituzue, belaunak tolestu gabe. Bizka hor! Ikusten, neure biharra latza dukazue.
Sodoma eta Gomorra etxian. Masala! Eskapeta behar dit eta oain! Ezin dut, ela, hitza eman zendun. Hartu erratza, ama, ala eskopeta aztuko zu. Pun! Arkina zein da! Masala! Ezin diote utzi! Kaltea, ezin diat hau gehiago jasan. Gogorrak izan margea, aia, bere honiako data. Baina ez alden ikusten gasua. Bakit, Nik ez dine dehingo. Xantiri esango jot. Atalikazua! Zuek amakatu nahi da zuek! Egon zaite geldik, ama! Txerri jarbateaino zailo da zuen lotieta! Sartu zaite, ama! Xantik dila ekarri doizu! Tilas! Tirua behar dinanik! Tirua lasaitzeko! Lasai, ma, lasai, hartu arnasa! Xanti! Xanti! Patxi, bidea librean dago. Bai, nozi, dena garbi. Ondo da. Hemen da. Patxi, dena ondo? Bai, nozi, dena garbi dago. Ondo da. Orantxe gatoz. Vigilatu. Ederki. Bazan gara ja, Atxu aldezue. Zer? Ez da ezer entzuten. Hoxe ba. Ama hiltzaigo. Ama, ondo altzaude. Ze guapa zean kaia. Ez da ondo. Tio. Hobe izango askatzia. Bai. Marka galdin dio. Goziak na. Zer dao baskaltzeko. Elo. Pongo agea ekoilua, beta jaistea. Ondo nao hemen. Ta depositoa laro bixi bainatzea. Otze jau. Ama ez da ondo. Ni pasionarekin ezkondu nintzen. Ta ez Teresa kalkutako egin. Bainik ondo ikustetat ja. Guain askoz lasaiago dago. Energi txarra aldit nahi zaio eta karma garbitzen. Ama? Sok egoeran dago. Atxa, ekarri polorazko partxiak.
Aiziak zazkan. Eskupeta kendu eta geho, holaxe gehatu da. Ez du ezer egiten, baina norela. Ez du betiko ero ematen, eta guk betiko ero maite dugu. Eta guk betiko ero maite dugu. Agirretara! Batzeko letxua lapurtzen ari dia! Ama, agirretara, lapurretan aiz izkiula! Ateako aldet. Bai! Atea. Datorren urtean berriz saiatuko gea. Ezin jau tapaua ibili? Baina, joitxuan naho, ni normalien nola loitxet. Ba, hemen etxinez, Fermin, atatzaxun pijama bat, bingo. Eta nik atxitxaneko hartuko beste hoie preparakotzat. Ama, ez zaite antigualekoa izan, Jokinen neko hartuan ingo ulo. Zure kuartun hoi bata bakarrik. Ba, hoixe, Jokinek ez du bate okupatzen, ama. Idurre, ni bizina zen bitxartin, eskondu artestozu mutigiko jan zartuko. Bueno, ba, koltxoneta puztuko dugu orduan. Hoixe, koltxoneta eta salan. Nekane, ez altzea akordatzen, nobilotan Ferminekin gure etxea etortze zinenean. Hori diferentire, nineska formalan itxan. Ei, ni gaztetan ekan tipo bera da, kaio ginen! Primean, gatza zaio, ez da? Bai. Anan! Txot! Letxotxe! Magnifique, très bien, oso polita. Jo, herri jalatza. Bai, berrin seki emat izango ie, bai. Barkatu jauna, zagarnau, agiz mingotxe da. Jo, frantses haure munduko gizona da. Gi Parisen bizigia, baina euskaldunak giga. Manixak, bai gogikoak. Hai bala, hordi gai euskaldunak jok. Hemen normalen burde hostik gora etortzatxok. Zu nungo sagarnu orondozo. Ze hostia, ze, inbutu basartu alde edo, ze arratio. Oike, badi ganoraldia, tximaduze drogadito zarretjoik. Ba, zagarnotegek ipritu berexia emaiten daukuten mi musikari horiek. Bai, hoixe bera esaten gion egostuzun hori. Irize, aznarri Texasen bezala azentua pehatzea altzaiko. Hostia! Handile guaziman! Ai, handile guaziman! Eta hi nolatan azaldu eizonea. Ez tek zaila izan, zuek izan zete gimnasioan apuntatu ez dian bakarrak. Izardilla botatan ekatzeko, keba! Ligatzeko! Bai, kaka! Han begorputzei bakarrik behiratzen ziek. Ta zer eirek, hiri behiratzea, jase? Nei, hau, askoz gehiago gozatu zaiak, hiri hau baino. Ik ez dakik ondo klebuterola ze preziotan da hon. Hoi ez tekola, gimnasiotan ez tek bate ligatzen. Gimnasioan ez tekila, gimnasioan ibilita, bai. Eako txingo izuet. Einere. Ikutu. Bio, gorra, Ta dena holako hortze zait. Abai, dena. Dena, ta naezunian naezuna.
Eta, noiz arte ongoa ba horrela? Tira, lehen ere esan izun, baina biagrapote oso bat hartu ondoren, harrigarriena bizirik irautea da. Hor bekaldeko gogortasun hori ez da normala. Mediko guztiak harrituta, txundituta gaude. Bueno, baina noiz bete jetxiko zaio ez da? Morala. Ez gizona, gogortasuna. Kazakistan eta Mendarotik etorritako analistak, ikertzaileak, jakintxuek, itxaron egin behar dela esan dute. Ai, itxoin, hau ez zintasuna, nik hau ez zein jasan, Tira, hau sinatuko atzen duke. Sinatu zer? Patxik ez dauka familiarik, zuzara gertukoena eta organoak emateko baimena. Zer? Okerrena gertatuko balitz. Jende asko daukagu lista desperan. Eta horrelako kerten bategatik askok eta askok borroka egingo lukete. Ez da pentsatu ere! Patxi komandao baina bizirik! Ai, Patxi, baina zeatik gertatu zaizu hau? Hau desgrazia! Pilota zaleok! Gabon dizuela, Josean Tolosa, gabon! Behon daiala, Xavier. Berriro ere eman gaituzue, astero legez. ETB kantxa saioan. Gogoan aldituzue, imagin hauek. Bai, bate baino gehiago parre intzin, hoi ikusitakoan, gezurretazkoa guala esan zin, baino ikuste ju, hortzeok, hoi. Eta... bateko imagina ditugu. Bai, azkuitikok. Eta orain ikusten nahi gan bezala, hau Abadinoko festival badek, abenduan lauan jokatuan, eta eguardiko 12an, puntu-puntun, partidu geratu intzien, eta Angelusa errezatzen hasituan. Eta horrek esan nahi du, efektua eragiten hasi dela. Bai, hor ikusten ju, jendea aitaren iten, bai, gazte jende ez de kristau, hor ikusten ju bezala, eta ikusten ju bezala, efektua indik, apaizaren... Leloak alegia. Bai, leloai izango aizbarkatu jak, Xavier? Hala ere, jakin badakigu, arantzazutik, ari direla pentsatzen, Angelusa arratsalde partera pasatzea. Bai, bakik, partidu ondinak atxaldeko orduetan izatetuk, eta horren ipetxatzeit, Angelusan bertsio txiki bat ingoi, atxaldeko 6 galdea hola partidu egeatu, eta apaitzen batekarri, eta erreztorna azteko, Ederki ba, hortxe datua, eskerrik asko, Josean Tolosa. Niri. Eta gaurkoan beste pilotari handi bat hartuko dugu gaitzat, eta bera dugu xala. Bai, Ibs xala berri, izena arraroik, Ibs, izen klaseak. Ibs San Laurent, batzuk. Bai, iparraldeko izen arraro dituk, baina, bueno, ez diu, parrikingo behizenen gatu. Argi utzi dezagun, Pampi Ladutzen kutxuna taztari garela. Bai, eta guain Pampi Ladutxe zetekela, pilotari zaparte, Pampi Ladutzek esan ziroen dela 2 urte, finalea iristen baldi bagoan xala, mano-manoko finalea iristen bagoan, pailazo jantzita, jungo gola frontoira. Gogoan dugu denok, baino, etzin bere itzabete, eta horrek erakustek, Persona? Bai, persona honadek, baino ez dik bere itzabete, eta itzabeti merratzeok. Gogoan dugu, orendik, ik esandakoa. Pilotari. Aber, egun ematen pailazo jantzita etortzen zen guadana. Ederki. Eskerrik asko, Josean Tolosa. Baina, xalari buruzko datuak ikus ditzagun, momentu batetik bestera. Euntxe, tanto xelebre bat ikusuko dugu aurrena. Bai, barkatu Xavier, ikusi duen bezala, bote oso arraroa mandik pelotak, eta nik usteet hoi bazekitena zehati edeken. Horrek merezi du azterketa sakon bat. Bai, lurre zeok, fiskoina zeok, lurre, eta hoi baki zehati edeken, askotan udaletxek eta frontoia erabiltzen dira, pelota jokatu zaparte, beste gauzu batutako. Adibidez da Kenzazpi, xutagarda, horako kontzertutako. Eta lertxun diren kontzertuak ere bai. Bai, eta kastillo intxablek eta askotan ekartzizkie. Edo gazta lehiaketak edo... Bai, baina horrek ezik, holako inportik. Txarro izan ditu, kontzertu onditan da holakotan, jendea bombitoka, paeta ipixe iteziek, eta orduan frontoia usteltzea ziek. Beraz, aholku bezala, pixe itegotan, txapa azpia intzazpio, mesedez? Bai, eta beste aholku badek, urrunoak kentzazpi udaletxen sartu zazue, ikurditin nahi bazue. Berki, eskerrik asko, Josean Tolosa. Orain bai, xalaren datu batzuk ikusiko ditugu. Hortxe, sobre impresionatuta. Bai, Pampik pilotari abesten zio, partidu aurretik, beti. Egoaldera etortzen danean, erosketak egiteko aprobetxatu egiten du. Bai, jende asoko egiteik, garbera etortutuk, eta bakik, whiskik eta tabakok eta betetak dituk, furgonetaka. Eta bestetik, frantsesa ongi manejatzen du. Bai, etzekit, tortilla deken, bai, ni imagina frantsesa ez dut eskit. Eta pilotari buruzko informazioa gehiago jakin nahi izan ezkero,
hemendik aurrera eharkigatxik SL enpresak gizarteratuko du produktu berri bat. Bai, bakik, guain, telebistan ETV kantxatzekau, geho Euskadi Irratin katedra de oso politia izaten dek, baina askotan... Interneten ere bazeok. Bai, eta askotan pelukeira juten aukenen da, bakik, revista itxusik, eta jo nahi etzeizkia bat interesatzen, eta horretik, eharkigasik enpresak revista berri bat ateadik, oso politiadek, atxiki izenadik, eta aurreneko zenbakian ikusten duzuen bezala, Primizia, beraz. Ola izola nahiak Goiagorretan Kroazian, oso entrevista politia intzi hau, zenbat Goiagor bota dituen, eta Goiagorrak hemen aurren dituztela. Bai, txakurrekin, eta oso argazki politizerek barrun, gero hemen ikusten di hau, unanuek, txapata saltzen dut gehien bat, bakizu, unanue panaderoa diu, gure laun ondia. Ez txapa saltzen dula, bizat txapatak. Bai, oide, txapata, Eta gero, Mikel Goñi ez nago gustora materialarekin, nun baitu hain frontisekin partiduk eta jokatzen nahi dek, eta etzeok gustua, enpresak ze pelota jartze iskion, eta horretik etzeok gustua materialarekin. Pilota zale hemen duzu primizia, atxikiren aurreneko alea, zuen kioskotan izango duzue. Bai, Xabier Markatuak eta barrun kruzigramak eta olako gauzeke bazerek, horoskopok eta politier itzizaiak, pelukeirako eta etxen letzeko. Komunen, asai. Bai, pelota informazioa. Bai. Ederki, ale hau eta hurrengoak jaso nahi bat dituzue zeuen etxeetan, deitu, zazpi bat batea. Deitu ez, Xabier, Bueno, bidali SMS alegia eta jasoko duzue aurreneko ale hori doan zuen etxeetan, eta datorren astetik aurrea kioskoetan ere, Oxean. Bai, eta aurreneko gehientzako earki gatxik produktu bat bialduko ju. Etzekit bat emagatzeken ze dana saltzen nahi gatxik. Baina urra ezpiko, mato, izango, zehoze. Zehoze bialduko zi hau. Eskerrik asko, Josean Tolosa. Iri, Xabier. Datorren aste arte eta zuei ere. Eskerrik asko, pilota zale, datorren astean ere, hemen izango baituzue. Izan utxa! Egon guatxik. Kosk! Ne etxeko atea horrean aparkautako Mitsubishiaren jabia azal dadila de dio. Eta gogoratu, gaur amabitan, plazako arkupetan da jola dastaketa. Etorri sin falta, ambiente hona eta parrasta. Bueno, dia zelakuran hau? Mira, da jola hau, errezeta tradizionalak nina dago. Nea monaren errezeta. Eta seguru nago, irabazingo du. Zer daiola pulamentu dau? Zaino zuzure amona gantxo joiteko eta guzteko daiola profesionaletan. Bueno, hause da gu etxeko daiola berezila. Ez eta hundiputza izan nahi, baina uste bestek jai duela. Ia zer deun bagoingoan. Jan, bildurripe, daun honen hause data. Itxasoko daiola, berezila, be parrasta eta guzti. Ze itxaso eta ze kristo! Hau ez da daiola bat? Hau kalipotera! Haze txerriketa! Zero! Eta salaketa jartzez ditzugunean, guztoa! Oño, ikusten zaun hau. Eta non da zure daiola? Martxan una daiola! Como el pibe, un 10. Hauzera kexen gustatzen gaztan parrastari. Hauxe da irabazlea, dudai gabe. Neuk iraziko, zera, arroputza. ¿Qué? ¿Se enteraron estos boludos de lo que es una verdadera dayola? Etzekate puta iraike. Berria, dayolarik onena. La razón. Las dayolas son anticonstitucionales.
Pero qué sabrosas. Thai, the Dayola of the Year. Eta gimnasioan matrikulak zenba balioik? Osasuna da gure aberastasunik handina. Gimnasioa ez da gastua, inbertsioa da. Bai, eharra izea, zuk ez dezu alkainen zautzen ez da. Taldeka, deskuentu egitetuko. Bai, Eta enpresa jo mouan formazio bezala nahi izan ezkeo, orduan ebai. Ez tek egitea. Bada. Ta uda baino lehen ozamak arindu ezkeo, sarilla. Tripa jetxitaina. Ta klenbuterol dopinetan, deskuentua. Epoz lepo. Ei, eta irakaslearen aholkua, gertutik, Ta trampa nundo. Urte osoko matrikula oain ordaindu beharko zuen, txeke ipeta eskudirutan. Apa, txabalota! Gizonezkoa, 30 bat urte, arpegi txurila, paeta bezalakoa. Eta bere bulogan aurkitu dute fotokopiaren aurrean botaka. Maizelako arpegi txarra da kasu. Zuz, ze pasaten gatzu? Babotuta dago, ez du ez da esaten. Osta babotuta, ahora sustata. Zelako velozidadin ekarrizu? Pixkat. Bea geote okerro eta ni geote azkarrago, ambulato joan dida. Bueno, juntzatxe, eta hurrengo geldixa ebili, Zer bestela hurrengo zeuri pasakoatu dida baten paretan kontra junguza. Bale. Kalenturi hartuko zu, mediko toten dan bitxartin, bale? Hala. Cornelio, nun zaz? Baina, etorriko zazarin gaxo batak hau? Zer dan? Ba, pentsaten dut, txoi gripenela. Bai. Nunda griposua? Jarri dana kuarentenan. Ta deitu diputaziokoei eta kafe partitzaileei. Kafe partitzaileei zetako? Kuarentenan egon behar badugu. Kafe makina bete-bete eta eukitzeko. Mas vale prevenir. Tranquile, hemen inorez eta txoi gripeaz. Zela ez? Ontxe esan doztazu baina. Bai, baina gezurrera. Ez datuz barina etorteko, bestela Maria Jesuen tabernat izu etorri orduko kuarenteni be pasa. Ta, zer dauka ba? Bakalenturi, 38,5, aizer diotza. Kontixu, fotokopizadori nondun toparabe, konfitxoka. Pasa izu konsulta. Esan... Koro parrokialian bientzat ez duzu kantatuko motel. Tira, ze pasate zaizu? Ba, ez dakit. Gargoizian jaiki naiz, beti bezala. Lanea jun, kafi hartuet, eta fotokopiak etatzen hasi nahi zenian, ba... Gombitoko hasi naiz, da izer diotza, eta... Eta geho okerrena. Okerrena? Tipo bat etorri da. Ambulantzen sartu nau, eta orduan, itolarria, eta takikardia, eta belarrik askoria. Bai. Eta zu normalian libratzeko eta ze modu zibiltze zara? Olako txofer batekin, erraz. Eta antitetanik azkenengo zon sartu zen duen? Instituton. Bien. Parkatu baina ez para drapun proveedori torri eta neu bakarrik ez nio paketi sartu. Lagunduko ez da zue? Uste dut, badakidala zer den. Kask! Zuzen estarrin, Tatiago, paparabapapapapa.
Tirrin estarrin, Raimundo Larriegi. Canti estarrin, miren la maquilla. Segi estarrin, eneko arrautzetakoa. Atzota gaur, ETB baten berua ematen, danborreruak. Nire ustia konfirmatzeko probatxo bat egingo dizut. Baina zu ez larritu gizona. Baina zer pasaten da? Ez ebez, probatxo bat egingotzat. Apa, txabalote, zaun unutzeko dut? Zer da, trasplanteako gibela? Bixotza? Zera, netzako, hain gizkena. Ez, futbol partido dago telebistan eta zerbeza dia. Basartu zuz plasman friguan. Baina gurera, Hala, tira, altza. Lagundu duzu altzatzen ez, ez? Venga, gora. Gu probatxo bat egingotzat. A ver, hemen sobre bat, eta 6-8 bat. Hala, pegaizu sobrean. Hartu, eta pegao. Venga, busti, eta mingaina. Venga, busti. Hortxe, busti. Ai, xokana filaktikure, sozarrek alertizimotza, baina zerre. Argi dago ba, lanak. Ordu zerren bau ba, bere atorteko. Kaso honetan erremedio tradizional erabili beharko dugu ba. Jarri osuz eskuak arrautzetan. Azkar. Holaxe. Baina zelan esalik hau? Lanak alergia monezkero erremedio bakarra dago, potruak ikutzia. Zira erremeixo. Arriskutsua da, Adikzioa sortzen du. Bueno, Jokin, ordu nun naixa, hemen ero atxitxan kuartun. Nahi gardin zait. Ne kuarto ne pelo, Jokin. Oi, atxitxan kuartuan. Atxitxaz kontuz, Horrek demazeko korroskara getxetxuz. Korroskara? Ba, zurrundak, hotel. Jo, lasai, nik bai. Zuke zurrungak getxetxuzula, orduan eskerrak ez du nekin loin biak. Pentsatzen hasita nik neriak ez dituta itzen, baina bestenak... Hala ba, ordun zalanda bakesantu da nontzako. Hori suertia, Jokin. Zeu hemen bakarrik. Nahi desuna arte ikusten. Hala, ia, proba. Idurre, hau dela hostia dago, Zu, Idurre! Altza hortiz zairun. Ai, ama, utzi bintzat guazeman bukatu arte. Ea, kiesete. Oiteka naitasuna hoi. Ateko gu eta gozia juntao, txo. Animatu da, jefe. Eta bilarko ezeko bostetan nea matxakoek, zea? Gu bagostik, Segiro ze. Bestazta ze kantatuko, jo. Aindutakoa, datorren hastian edana bazue. Txau, nea. Hostia. Ezberdin pentsatu, ezberdin bizi, eta ezberdin lo egiten dugulako. Gaur bestegun, barbantxo.
Barbantxo? Barbantxo, nun zaude? Hemen nago, Dani! Barbantxo? Kontatu iguzu, zure bizitza? Bueno, ni asko bizi izandakoa naiz, Dani. Ez du oso gaztea zara oraindik, Barbantxo? Bai, umia, bai. Ni beti gazte. Josemari Iriondo bezala orduan. Kontatuko diguzu zure ipuinaren amaiera? Bueno, gaizki bukatu zen ipuina. Nire gurasoa dibortziatu egitzitzaiskian, bai. Dibortziatu? Nolatan? Ipuinaren hasieran, ni atxaki basoa juten ditzan, da galdu egin ditzan, eta atxak abari kontatu zionean ez zion batek grazirik egin, eta orduan hasitan da dibortzitua. Eta abokatuekin egon zarete, Bai, atxak abokatuari badakizu zen esatzion. Ez dakit de sebia, asto baten belarrin, eo behi baten sabaliak galdu edan. Eta abokatuak zer esan zion? Zurruta iusteko, zer esango zion, Barbantxo, zei harreman mota duzu orain familiarekin? Bueno, 15 behin nire atxan etxea juten naiz da bestela amakin bizi naiz, bai. Guriak ipuina baino Kramer kontra Kramer ematen du. Amaiera tristeko ipuina beraz? Eta Barbantxo, zertaz bizizara orain? Erderaz esaten da bezala del cuento, zertaz biziko naiz ba. Del cuento? Ai, Dani, mesedez, itxizazu horratzeko atea kristok korrientia dauta. Ni osten hasian naiz, bai. Barbantxo? Barbantxo, nun zaude? Barbantxo! Nire isuriak gonbidatua eraman duelako, datorren astean, Txanagorritxoren amona izango dugu hemen bestegun, osakidetarekin duen pleitoa hitz egiteko. Barbantxo? Barbantxo? È una festa, Woseman! Gure gimnasio ni jarriko ze programa. Programa badeu, lehendikan ere, hauxe. Spinning. Pedale irein aurrein gabe. Sauna. Arna sartu ezinik itxotzeko. Pesak. Neiko zabagazek hau, lehenotik gane. Programa badi hau. Ta zuek ebakizue, esamesak bialdu gaurtikan, esketxik onenakin. Aerobik. Hoire itei hau. Kendu aipaetik, bestela koizkin gozeu. Wosemak! Eskondu arte zuaz best... Dans l'hôtelier. Gabon! Joan duzuega! Gaur urtarrilako gehi, San Bilbao eguna da. Mai, ez da esate. Hau, razón eska, Bai, Teresa Rivero, hermana de Paquirri. Bai, Paquirri, hoi, pelotan hasteko, baina geho zertu nuen, toreroaz.